8.info. Laguntza guztia, animo guztiak, egun hauetan nirekin nabarrerian egon zinetenei, familiarekin egon zaretenei, antxoainen eta egon diren mobilizazioetan egon zaretenei, eta bereziki eta bihotzez egunero eta alduten einean, bai, azkeneko presoa eta azkeneko ieslaria etxeratu arte lanean bere aletxoa jartzen duten horiei, ez? Ze aspaldiko partez nik duela urte asko hartu nuela testigu hori eta testigu horrekin jarraituko dugu entzutegi nazionalaren gainetik eta alden guztiaren gainetik, ez? Eta horretan jarraituko dute eta ezingo duten eraman algaituzte batzuk, baina etorriko dira beste batzuk eta ezingo dute hori gelditu herri honek eskatu argi aldarrikatu du eta lortuko dugu irriparrarekin ahoan eta irabaziko dugu eta argi daukat ez entzutegi baimena eskatu behar dugu atxilotzen magaituzte, espetxeratzen magaituzte orain gaur atxilotu dituzten azkenekoak izan daitezela eta horiek etxeratu arte lanean jarraituko dugula eta ieslariak ere etxeratu arte lanean jarraituko dugu. Aocha.info.